Salaketa, kartoizko banda, astiro. Kartoizko banda, aupa llano auzoa. Kartoizko banda, topagunea, jai batzordea, lauki, munoa familia elkartea. Aupa zenbat lan hemen ere, aupa zuek eskerrik asko korrika babesteagatik. Aprobetxatu arnasa hartzeko. Segi, ongi etorri korrikara. Balbi eta iru, salto gora! Balbi eta iru, gora! Nekatuta gaude ja, berriro, balbi eta iru, gora! Aupa zuek, aupa llano, zenbat lan dagoen hemen ere, zenbat lan aupa ur eskola, zuek ere oso garrantzitsua zaretelako, Barakalduz kalduntziko, aupa zuek! Tipi-tapa, aupa munoa eskolako ikasleak, eskuoien gora, segi, Helene Gorka, Laiz, Eunate, Izargi, Izan, Leire, Arturo de Iker, Iraide, aupa zuek, segi, tipi-tapa, zuek zarete Barakaldoko etorkizuna, aupa zuek, segi, aldapa bera eta, lekuko hori gora, aupa gora gurikuna, tipi-tapa, zonatuta gaude bai euskara behar gaitu. Aupa, eta igandean denok Bilbora, gai erraldoia prestatu duena. Aupa, Fernan zenbat lan dagoen hori ere. Aupa, segi, esku, aterratzetik Bilbora. Aupa, tipi-tapa, aupa munoa, ze garrantzitsua zarete zuek ere. Aupa, Barakalduz kalduntzeko, aupa andereñoak, aupa maizuak. Segi. Aupa eskerraldea euskalduna. Aupa eskerraldea euskalduna. Tipi-tapa. Alapa bera ere, euskaraz, alapa bera ere. Ongi etorri euskaraz bizi nahi dugunon herrira, ongi etorri euskal herrira, batzuen bedela esaten dute. Aupa, lutzana lagator. Ideia hau nire buruan, ez dakiko izasi zen. Tipi-tapa, gauza bateko aupa Ruben, zenbat lan dagoen hori ere, aupa. Segi Barakaldo, telebistan abertzen zarete, Amaika telebista, Euskal tipi-tapa. Tipi-tapa. Segi. Hora gurera bideak, zer garrantzitsua koiek ere. Aupa munoa. Aupa lutzana, ongi etorri korrikara. Ongi etorri. Aupa zuek.